senidekin, lagunekin, bikotekidearekin edota seme-alabekin igarotzeko egun paregabeak dira hauek. Seguru gutako askok ez dugula zorte hori izango. Etxekoa edo laguna gurekin ez dugulako. Arrazoi ezberdinak medio. Horregatik, gaurkoan gure artean izango ez ditugun herritarrei eta bereziki presoei agurrik sentikorrena igorri nahi diet. Ea hemen gaur bildu den festarako gogo eta ilusioa ziega urrun haietara iristen den. Aro politiko berri baten atarian gaude. Bakea eta konponbidea inoiz baino gertuago ditugula ezinuka. Hori lortzea izango dugu helburu, zuekin batera elkarlanean lan eginez. Duela gutxi hartu dut alkate kargua, eta hore bada niretzat eta udal talde honentzat Santisabelei hasiera ematea. Are gehiago, Usurbil Zero Zabor taldeko kideak gure aldamenean izan da. Lan eskerga, bolondrezkoa, egiten ari dira gure ingurumenaren eta osasunaren alde. Gure kontzientziak astindu eta gure seme-alabei eta ondorengoi Usurbil atseginagoa, garbiagoa eta osasungarriagoa utz diezaiegun ari dira lanean. Aupa zuek. Eta ezin ahaztu, guk ondo pasatzeko hilabeteotan lan talde handi bat aritu dela festak prestatzen. Horregatik gaurkoan jai batzordeari ere egindako lana eskertu nahi diet. Egitarau zabala eta bikaina prestatu dute. Beraz, atzu ajeak eta parte hartu ekimen eta ekitaldi guztietan. Ez naiz gehiago luzatuko. Festa zoriontsuak opa dizkizuet guztioi. Eta topera aprobetxatu ezazue. Aztu nekeak eta murgildu festan. Gora Santisabelak, gora Usurbil! Jaiei hasiera emateko Usurbil Zero Zabor taldeaz gogoratzea. Hondakinak erraustea beste aukerarik ez zegoela esan ziguten. Usurbildarrok atezatekoa praktikatuz, egunero erakusten dugu errausketarik ez dela behar. Usurbildarrok badogo arrotasun sanorako arrazoi nahiko arrazoi. Bide horretan segituz, mehatxatzen gaiten errauste plantan geratuko dugu, Dudipe! Ondo egindako lanak saria merezi du. Zer hobeagorik Santisabela baino hori guztia ospatzeko. Zaborrak Usurbildarrekin jai dauka! Usurbildarrok jaiak ere zaborrik gabe ospa ditzagun! Gora Santisabela! Kontainer aurrean hartzazu barna. Plastikoa duzu lotan, papel albala berri zen pastetan begietan. Kebeltza begietan. Enaualare itxutuko, atezate bilatut azkenean ikusi dut. Argia ikusi dut.
zen, berandu baino lehen iritsi da, hau da momentua, erabaki, ez pasatzen utzi.